aurrera guaz. Ba gaur, Donibane Garazira. Donibane Garazi. Bai jauna. Baxe Nafarroako hiriburua. Hiriburu. Urtxintxako janean, jauzika, argazkatik argazkara. Zuk erraida zu ama, zendako, ez diren erortzen lurrera. Gantxoa eta Peio. Gantxoa karrer eta Peio Hospital. Bai, Peio Hospital, zek gaizki aldao ba. Zate. Hospital, esan dut. Abizena, Peio Hospital. Ja. Eta agurtzeko, agur edo gero arte, nola esaten da arabi arrez manez? Esaten da, maazalama. Maazalama. Citadel. Citadel. Where are you from? Korea. Korea, txingu. Arroa, hori gizonak egina da. Eta hau jinkoak. Hori jainkoak. Eta horrean guk errespetatzen du jinkoak ina eta eaten du gizona gina. Berrogeita malau. Berrogeita malau? Berrogeita malau? Muntuko diezu niri, haber ez eta maina daukaren. Zazpi. Bruto, uni aldi xamarra, ez da? Aldi... Aldi guaz. Zen bat bada saltzeko. Presioa, 20 euro. Ez. 20 euro dira anunzio epintze batik. Bai. Entzatu, bestela... Ala boste, bueno, beste zezena merkezen, eh? Zezena merkezela. Donibane Garazin ederki birziklatzen dituzte gauzak. Onatx, mendiko bota zirenak orain lorontzi dira. Usaia asko zeudea. Hau zer da, beilaria edo Obi-Wan Kenobi. Good morning. Bonjour. Good morning. Iepa, egun hon. Good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. Haze poncho festa. Poncho eta peño. Jaude bizia da. Familiko koñata edo zer, Kristo. Txingu! Txingu! Citadel! Ja. Agomen, zer bai. Baditute, honek azpiak pixka zikinak. Bai. Garbituko? Esenak gaur, neu zeure zerbitzari. Untsa da. Tarte batez. Untsa da. Zuk, lasai. Duda izaten da. Da, esena. Beti duda. Zerra zu hor txek. Hor... Ba. Berdin. Ba. Guri. Guri, bai. Graziena, nire lana da, eh? Ba, usten zitut. Graziena, gaur, zula zei. Esan nalko, mesetez, Graziena, esan aldi osune, ene launai? Xantza duzu, izu holako lagunan ukeitea, badaki, ez dakit denen ite, baina hau ez dako xarmak egiten du. Garaziko xantua bezala. Ogia, ba, duzena, ba. Bai, emango jesu, ezke, egun guziak abiltza emintxe lanean da, pisa, goxe, pisa. Ze, ogia nauzie. Bai, aldezuna, aldezuna. Albert, jende guztia ezagutzen duzu? Hemengo jende guztia? Ba, eh? ba. Txaldeon! Txas, zure bai? Untxa? Atean dagoena, zer da? Zorrotza, gorra? Kabelo gogia egin duzte dut. Serio, eh? Mo? Hola, untxa? Hey. Oh. Sigo. Hala. Oi, ama. Galtzen ikusten bazaitu emastean, divorcio. Berak jakingo balu, hori responsabilitate hori dula. Presionea da, eh? Bai. Antoni ezagutu dut. Berak apustu egin du berdearen alde. Baina errandit, berdeak galtzen badu etxean animaliko arazoa izango duela emastearekin. Emasteak divorzioa eskatuko diola. Uio, behar ba nahita galduko du orduan. Behar ba nahita galdu. Esko araz bai? Bai. Ez biziki ez. Alegi egin duzu? Bai. Astoak, haren buruan zena. Astoa banintz bezala egin dut. Jesus sortu behar zen egunean? Astoaren buruan. Astoaren pentsamentuen. Bai. Hori uste duzu? Ez dakit. Bai. Xo. Voilà. Voilà. Bonjour, egunon. Voilà. Alors c'est contact. Imaginatu delfin, Hollywooden idea hartuko balute. Eh? Merci à vous. Au revoir.
Ongi? Bai. Hau da, ipuinik originalena, inoiz entzun dudana.